Bidanik izan da laboralkutxan ardatza. Horren erakusle, Estiga bezalako erakundeek egiten dituzten merkatu azterketetan, banketxe bezeroengandik lortzen ditugun balorazio nabarmenak. Baina dena den gaur egun hori ez da nahikoa. Bezeroak zerbitzu egoki bat baino gehiago espero du. Eta horretarako, esperientzia gogangarriak eskaini behar dizkiegu bezeroei. Bezeroengan pentsatzetik, bezeroek pentsatzen duten bezala pentsatzera pasa behar dugu. Eta horretarako, pauso hori emateko ezinbesteko gida pertsonengan zentratutako gaitasunak garatzea. Gure helburua design thinking eta pertsonetan zentratutako diseinuaren tresna kontzeptuak eta egiteko erak gureganatzea izan da. Oinarri horrekin, bezero esperientziaren inguruko metodologia propio bat eraikitzeko. Ariketa praktikoetatik abiatuz, lehenengo eta behin, bezeroentzat garrantzia duten bi zerbitzu hartu ditugu. Gero, Customer Journey Map eta Blueprint bezalako tresnak erabiliz, bezeroen bizipenak sakonki ulertu ditugu. Eta bukatzeko, beraien esperientzia horiek hobetzeko proposamen batzuetara iritsi gara. Bezero gukin harremanetan jartzen denen, bere bizipena oso baldintzatuta egongo da, ez bakarrik guk ematen duen zerbitzuagatik, baita zerbitzui nola ematen diogun ere. Eta hori, era edo modu egokin eniteko beharrezkoa izango da, bezero horrekin harreman zuzen bat bilatzea eta sakonki ezagutzea bere nahiak, bere bildurrak, bere sentipenak eta ezagutza sakon hortatik zerbitzu hau berrera ekitzeko gai izatea. Prozesu honetan oso lagungarrik izaten die diseinu herramienta hauek. Bezeroen gogobetetzea mailan entitate erreferentea izaten mantentzeko eta baita teknologian hain disruptiboa den gaur egungo merkatuan lehiakorrak izaten jarraitzeko beharrezkoa ikusten gendun nolabait salto kualitatibo bat ematea, ezta? Eta zentzu horretan, hau izen da gure apostua. Nolabait bezeroen gogobetetzean, leialtasunean eta baita entitatearen emaitzetan eragina izatea espero duguna. Eman dugun lehen urratsekin oso pozik gaude eta Mondragon Unibertsitatearekin elkarlana hasiera batetik oso erraza izan da, eta seguru aurrerantzian elkarrekin proiektu desberdinak abian jartzeko aukera izango dugula.